Bergara, ehungintzaren herria da. Ehun lantegiena, ehungileena. Konfekzio tailerren herria da. Jostunena, emakume dotoreena. Bergara, baserritarren herria da. Esnedunena, zerbitzariena, neskameena, inudeena. Arrainsaltzaileena, telefonistena, dendariena. Idazkariena, erizainena, maistrena. Bergara, emakume langileen herria da. Gainerako herriak bezalaxe. Amandriak esaten izuten, etxerako bat bia dala, maiorazkoa. Eta ba, bestiek zorze ikesitza, diru irabaztara panbier. Ni justu ikasen eban, sumar, restar, multiplikar, dividir, kitxo. Eskolan be, josteku eitxe ginoan, bordatzen be bai. Nik amai betik esaten dut, zani maistria nahi nebala. Izan, ze maistria zu jostera. Gizako mia beti ukira bezku bide gehiago gu bainuko. Etxian umia gazi, gizuna lana egin ja, baina ze bizten da patestilian gehiagoenak. Da Bergaran zaukan aukeria emakumia lan etxeko. Egin eban urte bete batero, lanian, fabrikan. Zortzi, beratzi urtekin fabrikara joandako umiak. Bueno, neskak telerrera, horra itxiok! Orduan neska gehiatu zian, ba, zerbitzea egun bizian, ero bestela moja. Gure apatabe, erapia zortzizoan, jiria da. Ego gubea, hola zen, eskame. Ezkontze zienian emakumiak lanai lagaitu zotzen. Karo, umiak ez zotzen zien zehetsuan.